Kaixo eta ongi etorriak bertzegun batez unat magazinera. Gaur asteazkena dugu, maiatzaren 3. eguna eta gaurkoan baitere bi elkarrizketa izanen ditugu. Hemen, magazineko platoan lehenik eta behin Aritz Franziskorenarekin egonen gara, bera FPko irakaslea da, eta, azken aldian protestetan dabiltza kontzentrazio zenbait eginez, kasu honetan Txantrako Virgen del Camino ikastetxean, baina baita Nafarroako eta Espainiar Estatuko bertze ikastetxe batzuetan, izan ere lege aldaketa bat, egonda hezkuntza lege aldaketa bat, eta honek ekarri du FPko teknikari postuetan dauden irakasle haunitzek beren lanpostuak galtzeko arrisku handia dutela, ez hori bakarrik, baita ere, ingeniero titulazioa, unibertsitateko titulazioa dutenekiko soldata aldea nabarmendu egin dela. Hori dena asko zobe azaltzeko eta gainera patxada sartuko dugu Aritz Franziskorenarekin egonen gara. Bigarren elkarrizketan berriz, bertze kontu batekin, kasu honetan, Jaso ikastolako irakasle eta ikasleekin egonen gara, Jaso ikastolak urtero musikal bat ateratzen duelako eta maiatzaren 8ean, hain zuzen ere, hortziralean estreinatuko dutelako aurtengoa. T4000 hegaldian izenekoa eta autismoa hizpide eta ardatz gai izan dutena. Haiek kontatuko digute, zertan datzean aurtengo apostua. Guzti hori baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1483 urtean Erroman Alejandro VI aita santuaren bula batek Espainia eta Portugal artean eginiko aurkikuntzak bereiztu zituen. 1854 urtean Narbaez generalak lehenengo aldiz hartu zuen Espainiako gobernuaren presidentzia eta 10 aldi moderatuari eman zion hasiera. 1984an Galek Rafael Goikoetxea tiro zil eta Jesus Zugarramurdi Kixur zauritu zituen Baigorrin, Nafarroan. Eta 2007ko maiatzaren 3an Algarbeko hotel batean Portugalen Madeleine McCann neskatila desagertu zen bere logelatik. Gaurko lerroburu nagusiak. Turismo sektoreko establezimenduei energia eraginkortasunaren inguruan aholkatzeko laguntzen deialdia ireki du gobernuak. Foru gobernuaren arabera Lehorreko 40.000 hektaretan eragin larria du lehorteak Nafarroan eta oraindik goiz da labore ureztatuen izango duen eragina ezagutzeko. Zabalik dago uda hontako gazte boluntariotzako egonaldietan izen emateko epean. Herri lanen zuzendaritza olatzeko zeharbideko zorua berritzeko obrak lizitatu ditu. Iruñako udaleko osoko bilkurak maiatzaren 28ko udal eta autonomia hauteskundetarako hauteskunde mailetako 837 kideak zozketatuko ditu asteazken honetan. Hasi da Errege Kopako finalerako 200 iruindarrek osasunaren alde grabatu zituzten bideoak zabaltzen. Jaso ikastolako ikaslek autismoari buruzko musikal bat taularatuko dute hortziral honetan Barañaingo auditorioan. Maiatzaren 7an ospatuko da dantzari txikien jaiaren 8. edizioa, Arrosadiako eta Azpilagainako karriketan. Ikertuak Urdazubiko auto bateko maletegian 2 txakur usteagatik jabeak jatetxe batera joan ziren bazkaltzera txakurrak abandonatuta utzita. 54 urtez Amaiurko artzain zakur txapelketan parte hartu zuen artzaina Felix Irigoyen hil egin da. Eta goazen orain, gaurko agenda kulturala ikustera. Gaur asteazkenean, Puta zikinak liburuaren aurkezpenak Harrikiri elkartean, atxaldeko 7 eta erdiean. Nerea Filiat izango da aurkezlea eta Amaia Astobiza liburuaren itzultzailea ere bertan izanen da. Hortzegunean, hitzaldia Zabalguneko Arresiak 3, San Nikolaseko portaletik Ziudadelara. Zabalguneko Zibiboxean 7-etatik 9.
Baitere, Amaiur Libera Estate Asisko Urmenetaren komikiaren aurkezpena Laban atxaldeko 6etan. Hortziralean, Gaiarrean, Zokia barrutik zein kanpotik ezagutzeko bisita gidatua euskaraz. Atxaldeko 8etan, 6:30, 7:30, 40 minutuko ibilbidean Gaiarren bitxikeriak ezagutzeko aukera egonen da. Baitere, Deskontrol, Azken Sustraiak eta Delio taldeen kontzertua Totem aretoan atxaldeko 6:30 eta Zubi izeneko ikuskizuna dantza eta musikarekin Sanduzelaiko Zibi-boxean 7:30. Baitere, Ganbara antzerkia Sanduzelaiko Zibi-boxean 6:30. Larumatean argazki bilduma sortzeko tailerra Diana Arbonies La Kafeteraren eskutik, goizeko 11:00 ordu batara Iturramako Zibi-boxean. Eta Berriobeiti zendeako euskararen eguna goizeko 11:30 hasiko da egitaraua kale jira batekin eta ondotik egun osoko egitaraua. Igandean, 11:30 euskararen jaia, orientazio, proba eginen dute Artika, Artigune 3 aretoan, Ezkabapean Berriobeitin. Ikus ditzagun orain gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasen kasuan, Ibaiertzeko eta Erdialdeko 40.000 hektarea lehorreko lehorteak zigortuta. 89.000 hektarea ureztatu urtegien bilakaeraren zain. Landa garapenak sektorearen egoera arintzeko neurriak iragarri ditu eta horien artean zuzeneko laguntzak aztertzen ari da. Uzta jaisteak elikagaien azken prezioari eraginen die. Argazkian Osasuneko atezaina Lur Jota ageri da, izenburuan Osasunak egun sentira arte eutsi dio. Berri gehiagotan hauteskunde edo esmobilizazioa, alderdiek Nafarroan dituzten baseak aktibatu nahi dituzte. Diario de Navarran, lehorteak eragindako produktu faltaren beldurra Nafarroako agroindustrian. Nekazarien erakundeek laguntzak azkarrago emateko eskatu diote Jaurlaritzari. Argazkian berriz Osasuna Bartzelona partidako une bat eta izenburuan Bartzelonan porrota arro. Osasunak 85. minutuan galdu du jokalari bat gutxienekoarekin ordubete jokatu eta ezoiko talde batekin aurpegia eman ondoren. Azkenik eraberritzen ari diren etxeak laguntzen eta energiaren kostuaren arabera biderkatzen ari dira. Gara egunkarian, bankuek etxe bizitzak erosteko kredituak gogortzen dituzte. Europar Banku Zentralak jakinarazi zuen bankuek aurre ikusitakoa baino gehiago indartu zituztela 2023ko abioan etxe bizitza bat erosteko kredituak emateko baldintzak eta bigarren hiruhilekoan gehiago emango dituztela. Argazkian berriz Errealeko jokalariak eta izenburuan Errealak txapeldunen liga usaintzen du Real Madrid mendean hartu ondoren. Berri gehiagotan galdutzat eman duten Nafarroko lehorreko zerealaren uzta eta azkenik preso palestinar bat hilda gose greban. Berri egunkarian, lerroburu nagusian, idorteak 40.000 hektareari egin die kalte Herriberan eta Nafarroa erdialdean. Herrialdearen hegoaldeko eremua da zigortuena gobernuaren arabera. Nekazarien sindikatuek egoera arintzeko neurriak eskatu dituzte. Kaltetutako zonak zehazteko irizpideak lantzen ari da Madril. Argazkian Pablo Beltrán LN-ko gerrillako komandantea ageri da eta izenburuan, guretzat lehentasuna da jendeak esatea zeintzuk diren Kolonbiak behar dituen aldaketak. Bertze berri batean, Ana Urtsuegiari militantzia eten dio PSE-ek udal funtsekin prebarikatu zuela onartu ondoren. Eta akitzeko Euskal Herria irratia, Patxiku Irrisarri eneko lehendakariaren hitzak, lehenengo berrian, lehortearen aurrean Nafarroko gobernua Madrilen zain dago konponbidea atzeratuz. Atzo bildu zen lehortearen maila ondorio gutxi atera zituztela deitoratu du N sindikatuko idazkari nagusiak. Alboko berrian Osasunaren porrota izpide eta izenburuan burua tente. Azkeneko berrian gaur zozketatuko dituzte maiatzaren 28ko hauteskunde mailetako 837 kideak. Gaurko eta biharko eguraldia.
Gaur temperatura are gehiago igoko da eta uda itxura izanen du eguraldiak. Goizean haizea hego-ekialdetik finkatuko da eta termometroak 30 gradu ingurura iritsiko dira. Hainbat lekutan balio hori ere gaindituko da. Erdi mailako deiak eta goi-hodeiak agertuko dira atxalde gauean batez ere, baina oro har ostarte ederrak izanen dira zeruan. Gauean kostaldean enbata sortuko da. Haizeak mendebal-ipar mendebaldera eginen du, bolada gogor batzuekin eta denbora gutxian temperatura asko jaitsiko da. Eta hortzegunean sasoi honetan ohikoagoak diren balioetara jaitsiko da temperatura. Haizea atxaldean ipar-iparrekialdetik finkatuko da eta ez dio temperaturari aurreko egunetan bezain beste igotzen utziko. Maximoak 25 graduren bueltan geratuko dira. Zeruan ostarte zabalak nagusituko dira, batez ere egunaren erdialdeko orduetan. Ez da baztertzen goizaldean mendebaldeko leku batzuetan puntualki euri pitxin bat egitea. Txantreako Virgen del Camino ikastetxeko irakasleek zenbait kontzentrazio antolatu dituzte azken aldi honetan eta gehiago ere eginen dituzte. Izan ere, lege aldaketa batek bertako irakasleak eta sektore honetako irakasleei eragingo die, kalte eginen die haien aburuz. Eta gaurkoan pixkat horretaz gehiago jakiteko, hain zuzen ere, bertako irakasle interinoa den norbaitekin eta seguraski ere honen edo lege aldaketa hau pairatuko duen pertsona batekin egonen gara, zehazki Aritz Francisco Enearekin, beraz lehenik eta behin, atxaldeon, Aritz, mila esker gurean egoteagatik. Atxaldeon, Gorka, eskerrik asko, gonbidapenagatik, gonbidapena luzatzeagatik ere. Aritz, erraten genuen hor ibilitzaterela kontzentretan, lehenik eta behin, zergatik? Hau da, motzean guk ulertu alizateko titular gizakasi, zergatik egin zenute konzentratu? Borroka honek badaramatzaia hainbat urte, azkenean hasi ziren lanbide heziketan beti egon izan dira orain arte bi irakasle mota, esan dezagun, ez? Batzuk bat ziren bigarren hezkuntzako irakasleak eta beste batzuk ordea teknikariak, ni banaiz teknikarien parte. Orduan, lan bera egiten dugu, más o menos, bakoitzak baditu bere ardurak, bigarren hezkuntzakoek egiten dutena da alde teorikoena eman, ikaslegoari, eta guk teknikariok ordea egiten duguna da atalik praktikoena, tailerrak, nire espezialitatean, noski, ia estetikan edo olakoetan, haien parte praktikoenak landu. Orduan, beti egon da desberdintasun hori, soldat aldetik, esan dezagun, lan baldintzen aldetik, eta beti egon da reklamazio hori. Nola, lan bera eta azterketa berak pasa ondoren, desberdintasun hori ez dela bidezkoa, ez? Ulertzen dut, irakaslek baldintza hobeak dituzte teknikariak baina. Hori da, bigarren hezkuntzako irakaslegoak baditu baldintza hobeak. Eta, bai egia da, bigarren hezkuntzako irakasle guztiak, irakaslego horretan sartzeko beharrezkoa dela ingenieritza edo, titulazio unibertsitario bat, teknikari izateko ordea, sar zaitezke ingenieritza batekin, edo, titulazio unibertsitario batekin, edo nik bezala goi mailako ziklo batekin ondoren. Orduan, goi mailako zikloarekin eskatzen dizute ere hezkuntzako master bat egitea, eta, ni horrela sartu naiz, adibidez, baina orain arte, bai goi mailako zikloa genuenok, bai graduazioa zutenek, bagenuen soldata bera. Baina legedi berriarekin, nahiz eta teknikoen parte izan, orain izen aldatu dute, baina jarrituko tekniko esaten, teknikoen parte izan da, guk biok izango bagina irakasleak modulo berean, ikasgai berean, FPen lanbide heziketan modula dira. Azterketa bera pasa dugu, dena igual egin dugu, zuk izango zen dituzken nik baino baldintza hobeak. Orduan hori bidezkoa ez dela salatzeko hasi ziren kontzentrak. Lan bera izan zen, baino soldata eta lan baldintza ezberdinak kasu honetan teknikoek dituzten izanen zituzketen ikasketengatik, ez da? Hori da.
norbait badator Hori da. gradutik orden kobratuko zuen gehiago, Hori da. motzean errateko, eta bertze bat goizikotik, gutxiago. Bai lan bera, baita ere azterketa bera. Osea, oposaketan, ni oraindik interino naiz, ez dut oposaketa egiteko aukerarik izan, baina lanpostu horretako plaza ateratzeko biok igaroko genuke prozesu selektibo hori edo azterketak, aurkezpenak eta guztia igual izango litzake, ondoren egingo genuken lana iguala izango litzake, baina lan baldintzak desberdinak. Hemen galtzen naiz pixketaritz, zeren karo, errandugu alde batetik, ez daude irakasleak, ez, irakasle deitzen direnak, eta horiek baituzte lan baldintza hobeak. Teknikoak ere irakasleak dira, baina bigarren hezkuntzako irakasleak eta irakasle teknikoak. Irakasle teknikoak, hori izan zen, ez? Bai. Baina kontua da, hor ja bazirela baldintza ezberdinak, baina orain lege aldaketak sartzen du beste aldaketa bat oraindik ere, ez? Eta da, erraten genuena, teknikoen barnean ikasketena, ez? Hau da, oraindik ere beste aldaketa bat eta beste, diferentziazio bat. Hori da, bai, diskriminazioa izan daitekena, bai. Azkenean, esan duzun bezala, lehen bagaunden ingenieriak B mailako postu horietan, ez? Teknikariek dugun B mailako horretan, bagaunden ingenieriak eta goi mailako zikloa ditugun irakasleak, eta orain arte biek soldata bera genuen. Orain legedi berriarekin, haiek pasako dituzte bigarren hezkuntzako lanpostuetara, igoko dute kategoria, baina mantenduko dute lanpostu bera. Osea, izango dira nire lankideak, modulo berak eta dena emango dugu. Baina haiek izango dute aukera soldata edo baldintzak hobetzeko, guken kanbio geratuko gara orain arte egun den bezala parte hortatik. Ze gero badira beste aldaketa batzuk, non egoera desente zokartzen diguten guri. Horrek kontatuko diguzu pixkat hobe guzti hau, baina, karo, ez gaude hain ohituak akaso egoera hauetara, ez, normalki pentsatzen dugu, hezkuntzako zerbait gertatu da, protesta bat eta irakasle guztiak. Baina, karo, kasu honetan irakasleen, haien artean badirez berdintasunak, orden adibidez ez dakit egin dituzuen kontzentra horietan, irakasle guztiak batu dira, nola izan da, nor gehitu da eta norrez? Hor, beste arlo askotan bezala ez, egon dira tirabira batzuk ere, baude batzuk guztiz ados daudenak, beste batzuk ez dutenak, ados ez daudenak, esan dezagun, ez? Eta adibidez kontzentran, nik justo kasualitatez ez nintzen lehenengo guneko kontzentran egon ikasleekin Alemanian nengoelako, baina ikusi nituen irudiak eta bigarren asteko kontzentran ere egon ginen gehiengoak baginen ni bezala goi mailako ziklo bat dugunak eta irakasle garenak. Bai interinoak, bai funtzionarioak, hor bai denak elkarrekin. Baina adibidez gerturatu ziren ere bere adostasuna eta adierazteko ez gure lankide asko badirela ingenieriak. Bai ingenieriak, nik ingenieriak eta esaten dut nire espezialitatean ala delako, bai. Baina hori, unibertsitarioak esan dezagun. Gerturatu ziren asko, bai ja dagoeneko bigarren hezkuntzan zeudenak, lehenagotik, aspalditik, bai tekniko direnak eta orain igoko direnak mailaz, igoko diren horiek ere. Orokorrean solidaritatea, zuen kasuan behintzat. Bai, orokorrean ere. Egongo dira bizpahiru kasu, igual ez dutenak zentzuzkoa ikusten edo ez dutenak bidegabekeri hori ikusten, haiek titulazioa altuagoa delako, baina orokorrean bai. Eta askoekin hitz egin da, haien iritzia da, lanbide heziketan guztiok beharrezkoa garela. Ez da bat bestea baino gehiago, baizik eta lan desberdinak dira. Ez da kalitatea baloratzen edo maila ez, bada bi arlo, espezialitate beran bi arlo desberdin izango lirateke. Ez dakit protesta hauek bakarrik Virgen del Caminon ematen ari diren edo bertze ikastetxe batzuetan ez dakit badakit? Badakit, Donapean eta ere ez dakit ja kontzentra deitu dituzten edo ez, baina badakit mugimendua badagoela. Azkenean pentsatu behar duzu interinoak, ez dugun prekaritateari dela eta hori dela eta aurten Virgen del Caminon nago, Elizondon hasi nintzen, datorren urtean nagian Altsasun, orduan gure artean bago izugarrizko harremana. Eta irakasle funtzionariatuak ere asko mugitzen dira ikastetxeetatik. Orduan, bada orokorrean zentru osoan zehar hitz egin den zentru ikastetxe guztien artean hitz egin den zerbait. Altsasu ere badakit
gai hau jorratzen ari duela, ari dela lanketa bat egiten honi buruz, eta orduan hainbat ikastetxe gaude horrekin mugitzen. Eta ez Nafarroa mailan bakarrik, baizik eta baita estatu mailan ere. Dago plataforma bat deitzen dela Red PTFP, Profesores Técnicos Formación Profesional, hasi zela duela 3 urte lanean honekin, eta ikustu gauza batzuk lortu dituela, bai berak, bai beste hainbat sindikatuk egin duten lanagatik, eta mobilizazioa ez da 4 pertsonena, asko gara estatu mailan. Hain zuzen ere, aipatu duzu orain, estatu mailan ere ari direla mobilizatzen, eta galdetu nahi nizun, legeaz beraz, hau da, zer den lege hori, ez? Ze legeke aldatu duen hau, galdetu arnezunean Nafarroako gobernuarena den, baina, ulertzen dut Espainiar estatukoa den, pixka konta iguzu horretaz. Bai, lege diago badator, Agenda 2030 edo 2030ko agenda horren barne, lanbide heziketari eman nahi diotek izugarrizko bultzada. Horretarako Europatik badator diru sarrera handia, eta gauza batzuk aldatu barra ziren, ez? Azkenean, sustatu nahi dute behintzat, hemendik urte batzutara, praktikamente, biztanlegoaren 1% oso handi batek, gutxienez, erdi mailako titulazio bat izatea. Azkenean. Eta, araudi hau, agenda hori jarraituz, azkenean, LOMLOE araudia, igual, ezaguna egingo zaie guztie, bai? LOMLOErekin aldaketa asko jasan ditu hezkuntzak, edo jasaten ari da, oraindik hortan ari gara. Lanbide heziketan FP duala bultzatu nahi dute atope, akreditazioak edo titulazioak lortzeko erraztasun pila eman, erraztasuna edo malgutasuna, bai? Lanean egon eta batera egiten ditut pare bat modulo eta horrela titulatzen dut. Eta hori dela eta, LOMLOEren barruan badagoa tal txiki bat, oraindik uste garatua dagoela, baina ez dakit onartua dagoen guztiz ja. Badela, lanbide heziketako araudi berria. Eta horren barnean egin dituzte aldaketa pila bat. Haietako bat, niri zuzenki eragiten didana, eta nire lankide askori okerra oraindik, bada irakaslegoaren partea. Eta orain arte baziren 29 espezialitate, FP azkenean bada oso zabala, non goi mailako ziklo batekin irakasle izan zaitezken. Orain arte 29. LOMLOErekin 19 espezialitateko irakasleak agur. Goi mailako ziklo horrekin ezin dira irakasleetan. Baliteke egotea azkeneko 8 urtetan lanean, agian ez da oposaketarik egon, eta batean esaten dizute, hurrengo oposaketetara ezin zara aurkeztu. Ze espezialitatetan adibidez, guk ulertzeko? Bale, adibidez, hemen txanteran dugun agroforestalen, lehen izan zintezken irakasle, goi mailako ziklo batekin, orain ja ez. Orduan, lagun bat, esan du, eske ari nahiz planteatzen ingenieritza egitea. Baina, klaro, bai berak bazara mazien 3-4 urte lanean, eta horren bapandan ikusi bere burua kanpo. Eta gertatu izan da, Balearretan uste dut izan dela adibidez, guztiz kanpoan utzi dituzte. Aurten ezin izan dira irakasle izan. Legedia onartu zen pasan urtean, eta iraian esan zioten, ezin zara irakasle izan. Eta irakasle horiek egin duten lan guztia, tailerrak mantentzen, tailerretako praktikak ez, azkenan eskutlan asko dugu guk, orduan panel pneumatikoak edo, gauza teknikoak prestatzen egin duten lan guzti hori eta jaso duten formakuntza guzti hori, ezertarako, haientzako bai, baina galdu du hezkuntzak, eta iruditzen zait oso aldarria hori. Zergatik uste duzu, agian espekulazioen arloan sartzen gara, baina zertara dator lege aldaketa bat, uste duzu egin duela ajuste hori, ezakit akats bat izan den, edo badagoen hor atzetik alako borondate bat pixkete langile batzuk kentzeko, ezakit nondik datorra? Bai, ezakit, hau nire iritzia, baina bai ikusi gugula nola, ari diren goi mailako bi alde, bat, ari dira esaten FPA, formación profesional, lanbide heziketa badela etorkizuna, kalitatezkoa, super garrantzitsua, politikari askori betetzen zaioa esan ez, hau bada, la hostia, hau bada, izugarrizkoa. Baina gero, horrekin batera,
esaten dizute goi mailako ziklo batekin ez duzula nahiko maila irakasle izateko. Ez duzula kategoria hori betetzen. Orduan, iruditzen zait kontraesan pixka bat. Bultzatu nahi dute atope, badelako, ez, hoberena, esagerao. Baina gero horrekin batera, oraintxe bertan, 29 espezialitatetik, 19 alboratu dituzte. Eta hemendik gutxira, Nafarroan 2 urte egongo dira, baina kaldo gorrian uzten dituzte irakasle horiek. Duten esperientzarekin, duten guztiarekin. Orduan, nik uste dut bai, badagoela asmo hori goi mailako teknikariak, hezkuntzatik kanpo uztea. Edo uztea bakarrik, adibidez, beste proposamen bat egin zuten, bazegoen beste 3. kidego bat, bazela espezialista, eta horiek badira kontratatzen dituzten noizbehinka, hilabete batzuk ikasleei praktika batzuk erakusteko, baina enpresetan dauden pertsonak, eta jazta. Karo, bada askoz ere lan prekarioagoa. Zer deitzen zaituzte hilabete hau, baina gero jazta. Eta egon behar zara industrian lanean gehi ordu estrak sartzen hau egiteko. Orduan bada askoz ere, prekarietatea askoz ere handiagoa. Pentsatzen dut, Nafarroan egunka batzuk izaten aldirela? Ez? Hau pairatzen aldute ikasleak? Eskatu nituen zenbakiak eta, badakit asko badaude departamentu desberdinak eta hola, baina adibidez gure departamentuan oraintxe bertan 18 irakasletik 4-5 uste dut bagarela. Kasuistika horretan, batzuk igual ja funtzionarioak, beste batzuk ez, baina kanpoan geratzen garenak asko gara bai. Batez ere, 19 espezialitate horietakoak, horiek badute are ezakit etorkizun ilunagoa esan dezan. Baina ni ere gure espezialitateekin salbatu dituzte 10 horiek, baina hasiera batean, ateratzenean proiektu delei hori, gu ez geunden barruan. Eta adibidez, hainbat sindikatuk eta esan dizuan Red PTF, profesores teknikos horrek egin duen lanari esker eta beste sindikatu asko egin duten lanari esker, nik uste dut lortu dela gutxienez 10 espezialitate horiek salbatzea, ez. Ez da nahiko, nire ustez, zerbait da, baina borrokan jarraitu behar bat uste dut. Beste espezialitate horiek gurekin geratzeko. Ariz, ezakit, zuk nola ikusiko duzun, norbaitek pentsatuko du. Haizu, normala izango da, ez? Azkenean nahi badute, lan hezkuntza, lan heziketa hori hobetu, ongi iduritzen zait, kentzea, ez? Goi maila egin dutenak eta lehen estean nola baitere, edo bakarrik sarbidea emate ingenieritza egin dutenek. Horiek prestatuago daudelako, hau pentsatuko du, ez? Jende handitzek, ezakit eztabaida horretan, zer erranen zenuen? Bai, nik esate dute, ingenieriak guztiz beharrezkoa dira, nire lankideak eta iruditzen zait izugarrizko lan hona egiten dutela, baina nik uste dut, bi espezialitate desberdin nahastea bezala dela, ez? Haiek baditu duzte haien puntu forteak, oso onak dira gauza askotan, eta gu oso onak gara beste gauza askotan. Gutako asko gaiz dugu izugarrizko esperientzia makinekin industrian. Ni 10 urte egon naiz moldeen doiketan, injekzio moldeen doiketan, nik hor tekniko bezala. Orduan, esan dezagun laburbilduz, uste dut haiek hobeak direla, edo hobeak izan daitezkela, ez du zertan izan, baina hobeak direla alde teorikoan, ez? Eta gu alde praktikoan, tailerrean lanean, dugun esperientzia, dugun formakuntzari esker, azkenan guk ordu asko egin ditugu gure ikasketekin bakarrik, ordu pila egin ditugu makinekin. Beraiek ordea, atal hori ez dute horren garatu esan dezagun, ez? Orduan, nik uste norden gehiago bestea baino, eztabaida horretan baino, bada desberdinak. Bakoitzak bere atal fuerteak ditu, nik uste. Laburbilduz beraz, espezialitatean dana batetik, hortik 19 aipatu du, kentzen dire, eta beraz, ez, goi maila zutenak, ja ezingo dire izan irakasle, eta gelditzen diren hoietan gainera, ez dute berdinak kobratuko, ez? Hau da pixket, hitz batean argazki horreko. Bai, hori da, azken finean, gero garrantzitsua da ikustea, lehen esan dugunetan bezala, bazuen bi irakaslego desberdin, esan zuen hezkuntzak berdintasuna lortzeko eta sortu behar zuela kuerpo uniko
adierazpenarekin esan da, esan genuen, bueno, pues denak zaku berean sartuko gara eta denak izango gara parekideak, ez? Denak izango gara igualak. Baina araudi berriarekin egin du dena nahasi. Osea, hori dago kriston nahasketa. Eta horrek egiten duena da, laburbilduz, bigarren hezkuntzakoak geratu eta funtzionario direnak, geratuko dira orain arte zeuden bezala, teknikoak ginenak, teknikoak zirenak eta titulazio unibertsitarioa dutenak pasako dira bigarren hezkuntzara, nahiz eta ikasgai berak eman igoko dituzte kategoriaz, gero geratzen dira orain arte teknikoak direnak goi mailako ziklo batekin, geratuko direla orain arte zeuden bezala, baina, klaro, bere lan bera eta azterketa bera egin dutenek baldintzako betzen dituzte, eta beraia geratzen dira, igual, orduan, lehen ez bazen bidezkoa, orain are gutxio. Hori da, horregatik egiten dira kontzentrak, ostiralean. Eta gero jo, gaude interinoak, goi mailako zikloekin, abiez kasu honetan, ni goi mailako zikloa izan da, eta beste ingenierio batekin azterketa bera eginda, eta dena igual eginda, titulazioa baina desberdina izan da, azterketa bera eginda, bera joango zen, bigarren hezkuntzako titulazioa duenez, titulazioa unibertsitarioa duenez, joango zen, bigarren hezkuntzako kolektibora, ez, irakaslegora, eta ni sortu duten irakaslego berri hortara, badela sectores singulares, profesores en sectores singulares de la FP. Euskaraz oraindik ez dakit ere ez. Bai, orduan azkenan unifikatu beharrean, dena batu beharrean egin dute dena gehiona hasi. Honen aurrean, Aritz, zer aldarrikatzen da, zer eskatzen duzu? Bueno, hola laburbilduta bi gauza dira. Bat, 29 espezialitate horiek salbatzeko, ni pozik nago nire salbatu delako, haietakoa delako, 10 delako, baina guztiak beharrezkoa garela, lanbide heziketan, bai ingenieriak edo bai titulazio unibertsitarioa dutenak, bai lanbide heziketako titulua ditugunak, garrantzia edo, maila honean jarri nahi badute lanbide heziketa, bide on bat da, ez du zentzurik ez sartzeak, eta bigarrena, postu horietara sartzeko baldintzak betetzen baditugu, azterketa bera pasa eta lanpostu berean lan egin behar baldin badugu, nik uste bidezkoa dela denek baldintza berdinak izatea. Azkenean, prozesu bera pasa dugu, lan bera egiten dugu, zergatik egon behar zara zu nire gainetik, ez? Hortxen, aldarri horiek, aski sinpleaketan ikuste, ulertzen behintzat aski erreixak. Aritz, hau aldarrikatzeko, zegite eginen dituzen kontzentra gehiago, zer duzu burutan? Bai, kontzentrena, pasan astean txantrako jaia direla eta azkenean bertan bera utzi zen, ostiralean jaia zirelako ja. Baina ideia da, ostiralero kontzentraketa jarraitzea, eta gero beste aldetik sindikatuekin eta harremanetan, eta abokatuekin harremanetan, ea legalki zerbait egin dezakegun ere ari gara aztertzen. Adibidez, bakit mai sektorialean, azkeneko mai sektorialean, uste dut labek proposatu zuela guzti hau aldatzekoa, adibidez, Euskadin egina dago, suplemento baten bidez, Galizian aurten ere egin dute, Euskadin aspaldi egin zen, Galizian aurten hasi dira hori ja lantzen, berriak duela gutxikoa dira, eta bakit eskatu zela, hori labek uste dut eskatu zuela, ja, diru partida bat gordetzeko, berdintasun hori lortzeko, bai, eta dakidanagatik sindikatu guztiak alde jarri dira. Beraz, badakigu sindikatuen laguntza hortxe dugula. Horrein, kontzentrak sindikatu bitartez eta abokatuen bitartez, legalki ere hori nola, eraso, baina eraso ez den, nola landu dezakegun gai hau. Eta erraten zenagatik, behintzat, Nafarroako gobernuak badu nolabait ere eskumena hori ere aldatzeko. Bai, adibidez, esan bezala, Euskadi eta Galizian ez da estatutik mugitu, baizik eta haiek dituzten baliabidekin eta esan dute, bidezkoa da, denek baldintzak berdinak edo gutxienez antzekoagoak izatea, eta suplemento baten bidez egin dute berdintasun hori lortu. Hortxen,
lan berdinagatik baldintza eta aukera berdinak izatea, hementxen aldarrikatzen ari direna, lanbide heziketako irakasleak, zehazki hortzen teknikari postuetan daudenak, kontatu dugu, aski ongi aritzek, aski argi ze ezberdintasun, ze bereizketa sartzen dituen, eta ze aldaketa, lege aldaketa honek. Eta hortzen, txantrean behintzat ikusiko ditugu, protestetan, hortziralero, hortzen konzentrazio txiki egiten. Gaurkoan, aguzia kontatzen, bertako, Txentrako Virgen del Camino, lanbide heziketako irakaslea den Aritz, Francisco nerekin egonen gara, hau pixkatu ezagutzen, beraz, eskertza bakarri geratzen zaigu, Aritz, zuei, guri hitza emateagatik, garrantzitsua da. Iruña herriko udaletako albisteak. Berriozarko udalak hiri udalekoak antolatu ditu uztailaren 24tik abuztuaren 11 eta 2019 urteen artean jaiotako haurrei zuzendua. Euskarazko eta gaztelaniazko taldeak osatuko dira. Sarrera ordutegia 9:00-etatik 9:30 izanen da eta irteera ordutegia 1:30-etatik 2:00. Baita ere Berriozarren maiatzaren 26an, Berriozarko egunaren bezperan, ekitaldi bat izanen da herrian, kirolean emakumei balioa emateko. Berriozar herria sariak hainbat kirol modalitate egiten dituzten emakumei leku bat eman nahi dien, ikusarazia aitortu eta protagonismoa emateko. Burlatan, tomateen bidaiak hitzaldia eta bisita gidatua antolatu dute maiatzak 3an izanen da gaur bertan 7etan Burlatako liburutegian. Horrez gain 2023ko maiatzaren 28ko udal eta autonomia hauteskundeetarako hautesle errolda eta mailetarako kideak Burlatako udalean edo web orri honetan kontsulta daitezke. Iruñean uda honetan hasiko dira Txantrea auzoko Done Jakue bidea parkearen bigarren faseko obrak eta udalak 2,3 milioi euro inbertituko ditu. Eskuhartzeak etxe bizitzetatik gertu dagoen luzetarako pasealekua osatuko du eta Burlatarekin lotzeko bideak antolatu ditu irisgarritasuna hobetuz. Horrez gain ingurumen hezkuntzako museoak informazio saio bat eginen du asteazken honetan Open Lab proiektu europarraren barruan hiri laborategi bat sortzeko. Laborategiaren helburua da hainbat eragilek arrotxapean nahi den eredua definitzea energia positiboko auzo bihurtzeko. Jaso ikastolako musikala. Segurazki hemen xalako telebistako ikusleak zaretenek ezagutzen duzu, zeren elkarrizketa bat baino gehiago egin diegu horren inguruan, eta aurten ere badugu musikal berria, zehazei maiatzaren 8an, estreinatuko da T4000 hegaldian izenarekin, eta horretaz solasteko, nolez, Imanol Janizez bertako irakaslea, eta honen antolatzaileetako bat denarekin egonen gara, eta baitere bertako ikaslea eta honen parte hartzaile den Inigo Manerorekin, beraz, lehenik eta behin, Arratsaldeon Imanol. Arratsaldeon. Eta Arratsaldeon Inigo. Arratsaldeon. Mila esker biei gurean egoteagatik. Imanol, zurekin hasiko naiz, egin guzu halako laburpen txiki bat jaso musikala. Hauxen zer da, nolabait ere oroitzen ez denarentzat? Oso labur eta azkar, ikasleek sortutako proiektu bat da, non STEAM metodologiaren bitartez, ikasle bakoitzak arte eszenikoetan jorratzen den arlo desberdin batean parte hartzen duen amankomuneko proiektu batetarako. Estenografia, argiztapena, soinua, kantua, dantza, akrobazia, atrezoa, den hori guztia ikasleek argiztapena ere den haiek egiten dute eta musikalean jorratzen da bakoitzaren lana. Hortxean jaso musikala, edizio batzuk. 11. 11. Imanol, 11 urte. 11 urte, ja. Ximur gutxiago genituen orduan. Hasi ginenean. Ez zuen bizarrik, lehenengo zetorri zenean, Imanol. Hola. 11 urte, Inigo zuk 11 ez. Bigarren edizioa dago, Inigo?
Bai, nire bigarrena da, bai. Lehengo urtean hasi nintzen, Sutanekin. Sutanekin, zehazki zertan parte hartu zenuen horretan? Ni berez nintzen bakarrik abeslaria, baina gero ere testua jarri nintzen, eta, pues bueno, ere aktore bezala hasi nintzen ere lan egiten, eta Eta oso ongi gainera. Eta bietan. Aktore, abeslari, zertan nahiago inigo? Segia esan abeslari. Abeslari. Aktorea ere gustatzen zait asko izatea, nire espresatzea, dena mugimendua pixkat horrela exageratzea eta horrela, baina egia esan da, ni musikalean sartu nintzen abestiagatik. Aurtengorekin, ze sentsazio? Ja, bai, estrainatuko duzu ez, maiatzaren bortzean, ez dakit, nola ikuste duzu, nola duzu gorputza? Bueno, egia esan da, lehen urtea, baina hori kontrolatuago, behago, dena ja iruditzen zait erraxago, familiarrago, ez dut hainbeste beldurra, ja sentitzen ez hori seguruago nirekin. Zateko, beldur asko nituenak, ja ez ditut, adibidez, beldur eszenikoa asko gutxiagoa dut eta horrelako gauzak. Ez kontrolpean gehiago, eta ekipoa, pixket nola ikusten duzu, sentsazioak? Urte honetan, egia esan, nahiko lehen urtea, baino, nola esan, baturatuagoa edo lagunagoak garela, jendea gehiago ezagutzen dela bere artean, eta hori. Talde sensazioa asko handiagoa da lehen urteakoa, baina konparatuarekin. Joan urtean bakarrik 8-9 ikasle atera ziren taldetik, eta bloke nagusia mantendu dugu, eta berri batzuk iritsi dira, eta berri horiek oso harrera ona izan dute veteranoen partetik, beraz, nolabait esateko nukleo nagusia mantendu da. Eta nukleo horretan talento handia dago, Inigoren belaunaldian veteranoenak kasi dira, badaude batzuk beraie baino veteranoa, baina kriston talentoa dago, eta ez hori bakarrik lan egiteko gaitasuna niretzako dela talentorik handiena. Eta ondorioz oso talde potentea dugu aurten bai. Batasunaren garrantzia, kontatzen zigunez, beraz. Imanol, lehenik eta behin, honetan aurtengoan T4000 hegaldian sartu baino den, aurrekoan Sutan egintzen duten, aurreko urtean, hemen utzi genizuen horren nolabait ere zikloaren erdian, ari zineten aurkezpenak egiten, nola itxi zen denboraldi hori? Oso ongi, gogoan dut gainera elkarrizketa lehen Manentorren Inigorekin kotxean izketan, hemendik atera ginen eta Madridera joan ginen, Madriden kongreso batean aktuazio egitera, oso ongi joan zen, kriston harrera izan genuen, gerora ere Baluarte, Campos Elíseosen Bilbon ere izan ginen, kursalen, eta izan zen oso esperientzia polita, alako plaza, nolabait esateko, erkatuko bagenu futbolarekin, Nou Campen jokatzeko aukera edo Bernabeu jokatzeko aukera izatea, bigarren B mailako talde batentzat beti da, plazerra, guretzat ere kursal batetara edo Iruñan bertan barainen edo Baluarten bertan egotea, ikaragarrizko plazerra da bai. Eta ez dezagunaztu Islandian ere egon zineten. Islandian, bai. Islandian justo uda aurretik, eta hori izan zen esperientzia bat zoragarria, Ikastetxe baten egon ginen lo egiten, bertan ensaiatzen, gero bertako antzoki batean eman genuen emanaldia bertako 200-300 kongresolariren aurrean, oso esperientzia zen pasada eta gainera turismo egiteko aukera izan genuen ere, beraz, 7 egunez Islandian buru belarri gainera ikaslei gustatzen zaien hori egiten, Kantua, dantza, akrobazia, eta gero eskolarik ez eta turismoa. Osea, zer gehiago eskatu dizakete. Jaso musikala, kasi ez dakit urtero haundiagoa den zerbait, edo behintzat gero eta ezagunagoa. Gaur bertan aipatzen genuen, uste dut notiziaseko hortzen azalean agertzen dire, hainbat ere edabide joan dire aurkezpenera, eta gaur ere hemen Imanol eta konpainia dabiltza edabidez edabide. Beraz, kontu gero eta ezagunagoa, aurten berriz Inigo T4000 hegaldian. Jarri diozue izenburu hori, nondik dator? Zergatik izenburu hau? Bueno, beraz, izenburua da, badu beste esanahi bat, ditu bi esanahi. Berez, hegazkin zenbaki bat da, hegazkin ide bat da, baina ere, badu beste esanahi bat, hemen ikusten alduzu Imanolen kamisetan, daudela T, E eta 4000aren laua, horrela horian, hori esan nahi du trastorno espektro autista. Eta ara, hori, egiten dio horrelako gino bat musikalaren temari, autismoari buruzkoa dela. Eta hegaldian, hori, bidai baten buruz doalakoz,
bi pertsonen hegaldiari buruz doalakoz musikala. Eta ez bakarri bidai fisiko bati buruz, Latinoamerikara egiten duten bidai bati buruz, baizik eta bidai pertsonal eta evoluzio pertsonal baten inguruan, ez? Orduan, hemen ere E, A eta N nabarmentzen dira, espektro autistaren nahasmendua hitza pixka bat edo esan nahiago aipatuz, ez? Hain zuzen ere, gai hori hautatu duzue aurten, nola izan da Inigo hori? Ez dakit, bazan dituzten gai mordo bat eta erabaki duzue hori lantzea, espektro autistarena, nola izan da pixket prozesu hori? Pues, lehen hasi ginen denak, pues, igual 10 edo 12 talde bat, gu ginen gidoilariak eta eman genituzten ideiak, pues, batzuk esaten zuten gauza bat, igual immigrazioari buruz edo, eta azkenean, pues, ja, bozkaketari buruz, bozkaketak eginez, eta kanporaketak eta horrela eginez, pues, hori temei buruz, azkenean atera zen, pues, hori autismoa. Eta ere, pues, sartu genuen erdian, nahi genuelako zorrela pixkat musikala diversifikatu eta horrela, sartu genuen ere, pues, latino puntu bat. Eta orden horiek biek txirikor dituzu ez, galdi baten bitartez ulertzen dut. Bai. Hori da. Hain zuzen ere, bi protagonistek, haien tutoreak edo terapeutak bultzatuta, haien autonomia edo nolabait esateko laguntza prozesuaren bukaerara iristen ari direnez, ez? Eta haien autonomia erakusteko bidai bat egitea bakarrik proposatzen diete. Ez dakitena da, haiekin batera atzetik bada ezpada bi arrebak bidaliko dituztela, haien atzetik ez pixkat kontrol hori izateko, baina utziz autismo duten bi pertsonaiei autonomia hori garatzen, ez? Eta autonomia garatze horren prozesuan hainbat gauza gertatzen zaizkie Latinoamerikan iritsi berri, eta badituzte haien krisiak, ematen digu aukera ikusteko nola bizitzen duten autismo duten pertsonek emozioen kudeaketa, eta ez bakarrik autismo duten pertsonen ikuspuntua, baizik eta ere familia eta bere ingurugiroak nola bizitzen duen. Ez ezagunentzat bullying egoera bat ikusten da nola arreba doaizpa izanik, autismo duen pertsona baten arreba doaizpa izanik, nola beti zauden bigarren planoan, beste zure nahi edo arrebak zentratzen duelako familiaren atentzio guztia, eta zu ere zergatik ez duzin duzu izan ama eta gurasoen atentzio hori ez, eta ere gurasoen ikuspuntua, ez nola askotan autismoa ere hereditarioa den, eta bidenabar ere, edo behintzat rasgoak hereditarioak diren, eta bidenabar ere nola ama batek edo aita batek nola sentitu daiteken pixkat bere buruari galdetuz ez, nork daukan erantzuna aita izatearen edo ama izatearen prozesu horretan, ez? Ze zaila den, eta ere gehiago tokatzen bat zaizu, espektroaren barruan dagoen persona bat izatea zure etxean, ez? Imanol, hain zuzen ere, hau gainera landu duzu, okerrezpanago, zenbait kolektiborekin ez, Anfas uste dut badudala hor buruan, hau da, egin duzu pixketor kolaborazio bat. Begira, gai aukeratu genuenean, lehenengo gauza etorri zaiguna burura izan zen formazioa behar dugu, honen inguruan. Eta, karo, azkenan ez da gure egunerokotasunean ikaslek manejatzen duten gai bat. Edozein personarentzat, askotan ez baduzu persona baten diagnostikoa ezagutzen, nolabait esateko pertsona hori arraroa iruditzen zaizu, besterik ez. Eta askotan atzetik badago diagnostiko bat, eta badago egoera bat, ez. Orduan jo genuen entitate hauen gana, Anfas, Ana, Nafarroako Autismo Elkartea, eta Luciérnaga, Aspergerren adituagoak, eta Espainiako Neurologia Elkartea. Eta horien bitartez, gidoilariek formazioa jaso zuten gidoia gauzatzeko, eta sensibilizazio kanpaina bat egin genuen musikaleko kide guztiekin. Ez hori bakarrik, haiek ere, gerora gu ikustera etorriko diren ikastetxeek erabiliko dituzten unitate didaktikoak sortu dituzte, unitatiko didaktiko horien bitartez, autismoaren gaia landu ahal izateko. Esate baterako, beti esaten dugu ez, persona hori autista da. Ez, pertsona horrek autismoa du. Hor dago matiz garrantzitsu bat. Autismoa ezaugarri bat gehiago da. Altua, baxua edo bizarra izatea bezalakoa. Orduan, hori mezu hori ere gizarteratzea oso garrantzitsu iruditzen zitegun, eta espezialistekin kontaktuan jartzea ezinbestekoa zen. Zegit inigo prozesu horretan, pixket kontaktuan jarri zarete autismoarekin, ez? Kontu hauekin, ez dakit zerbait akaso ikasi duzuna edo buruan geratu zaizuna, zerbait irudi bat? Adibidez, lehenik, autismoa ez dela bakarrik
gaixotasun bat, igual ezin duzula edo ez duzuela horrela besteekin ongi harremantzen. Da, sin mas, beste modu batez harremantzen zarela. Ez duzu mundua besteek ikusten duten manera berdinan ikusten edo. Bigarrena da ere ez dela gaixotasun bat. Dela gehiago hori izateko modu bat. Ez zara txarragoa, ez zara persona txarragoa, ez zara persona bat gutxiago balio duena autismoa izateagatik. Gauza batzuetan, bai, besteak baino igual txarrago egiten dituzu edo horrela, baina beste gauza batzuetan igual hobekigoa zara. Hor ikusten alda, adibidez, pertsona asko dituztenak Asperger edo horrela, dira oso onak zenbakiekin, igual ezakit trenekin obsesio handia dute eta asko dakite horretaz edo horrelako. Bertze ezagutzak eta gaitasunak, beraz, baitere. Inigo, zu kasu honetan, aipatu dugu Ganden urtean egon zinela abeslari lanetan eta baitere aktore lanetan. Aurten baitere, errepikatu duzu paper hori? Bai, aurten bai. Gauza da, karo, orain nire bigarren urtea izanez, pixkat paper gehiago badut eta historian importantzia gehiago, baina bai. Eta gidailari lanetan ere. Bai, ere da. Gidailaria sartu nahi, Hortxean, kurrikuluma zabaltzen beraz Inigo, zuk ere, bai? Inigo, nola ikusi duzuzuk aurtengoa, badakit Ganden urtekoa egin zenuten, ez? Puesta eszena hori ikaragarria izan zela, ez? Hainbertze kontu sartzen zen dituzten ikusentzunekoak, orkestra bat zegoen baita ere, aurtengo ez dakit nola ikusten duzu? Badago orkestra bat, badaude ikusentzunezkoak, badago hori guztia mantendu dugu, azkenean gure metodologian gauza bat duena eta da, edo gure metodologia gauza duena eta da, urte batez ateratzen diren ikasleak, beste 3 belaunaldi geratzen direla oraindik barruan, zen 4 urte desberdinetako ikasleak edo eta geratzen diren horiek edozein berrikuntza sartu duzuna absorbituta daukate, beraz sartzen diren berriek ikasten dute hori eta beste gauza berri bat sartzen baduzu, naiz eta talde bat joan adinagatik beti geratzen da taldean. Orduan, urtetik urtera sartzen dugun edozein berrikuntza hor mantentzen da eta lan egiteko metodologian poso egiten du, ez? Horten orkestra beraz ere bai, hortzen egonen da. Iruñeko Gazte Orkestrarekin egonen gara berriro, baina aurten hop txiki bat egin dute, Joven Orkestra de Pamplona txiki bat egin dute. Eta ez bakarrik, pixka bat murritzagoa musikari aldetik, 25 musiko bakarri dira, horrekoan 40 ziren, baizik eta gazteagoak ere izan dira, batzuk inkluso ikastolako ikasleak, eta ikastolatik kanpoko konservatorioan doden beste ikasle batzuk. Normalean Jopek 18-22 bitarteko musikaria ditu eta orain 18 urtetik berakoa dira. Gure ikasleen adinarekin hurbilago. Ganden urtean zailtasunak zen dituzten mugitzeko aurten behintzat pentsatzen ere antzeko zerbait, ez? Hau da ikasle pila bat izango dituzue, jende pila bat, beraz ez da errexena izanen. Ez da erreza ez, eta gainera erabaki dugu ez garela Nafarroatik aterako aurten, batez ere energia asko xurgatzen digulako hori guztia mugitzeak, dirua ere bada, eta azkenean nolabait zaindu behar da hor gaudenon oreka mental eta emozionala eta lankarga bestela ez gara iristen 1000 gauzetara eta hobe da egitea bi funtzio on eta hemen Nafarroan gure ingurukoentzat kanpora ateratzea baino eta oso polita da kanpora ateratzea, baina baditu beste koste batzuk ez ikusten ez direnak. Baina egia da, aurten ere Erasmus bat eman digutela, eta Hungriara goazela, 12 ikaslerekin, musikaleko 12 ikaslerekin, Inigo haien artean, Budapestera, bertako eskola batek arte eszenikoen munduan eta STEAM metodologian nola lan egiten duen ikustera eta aztertzera. Eta jadanik egonan naiz ni beste irakasle batekin Mazedonian gauza bera aztertzen, eta heldu den urtean ere Mazedoniara joan gara ikastetxe berdinera beste 12 ikaslerekin. Beraz, aukera politak ere bidaiatu eta mundua ezagutzeko. Hortzen buru belarri, enbertze konturekin, beti ere ikuspuntu pedagogiko horrekin, STEAM metodologia hori erabiltzen dutenak, enbertze arlo hortzen bertan txertatuz eta ikasleak inplikatuz honetan. Inigo, bukatzen joateko bai, ezagit, ni ikaslean nintzenean ez zitzaidan autokatu, hau da, ezagit, gu joten ginen justu, ezagit, pelikula bat ikustera, ez genuen olakorik egiten. Gomendatuko zenion, bertze institutuetako ikaslei, holako zerbaitean parte hartzea? Egia esan, bai. Lehenik igual pixkat beldurra ematen aldizu lan asko delakoz, eta, klaro, implikatu behar zara, eta zure bizitzako denbora asko ateratzen dizu musikala.
baina azkenean oso ongi pasatzen duzu, eta ez da hainbeste estresatzen. Da gehiago hori, pozik zaude, eta gainera egiten dituzu lagun asko, eta sortzen da horrelako musikaleko familia oso handi bat, denak oso ongi ezagutzen direnak, eta super ongi eramaten direnak. Osa, nik ustez, bai, ona da. Gainera errepikatzen ari zarete den urteko ia guziak, así que horrek zerbait erran nahiko du, ezta? Bai. Ba, hortxen, Imanol, bukatzeko, eskatuko dizuet, badakizue marketing ere probatzeko, hori ere bai funtzio bat delako, ikasi behar den gaitasunetako bat, botatzea maiatzaren bortz horretan, bueno, ezakit, akaso sarrerak ja ez Badaude gutxi batzuk geratzen dira, bai, Barainenen. Maiatzeko ez bada, aurrera gokoetara ere joateko. Baluarten urriaren 11an izanen gara. Hortxen. Bai, besterik gabe luzatu deialdia gizarte osoari, zen benetan oso musikal divertigarria da. Farra egingo dute, negarra egingo dute, segurazki ere montren batean, eta batez ere, nik uste dut, ikasle hauek duten pasio hori transmitituko dute, eta nik uste dut publikoak antzematen duela hori, eta disfrutatu behar dutela pila bat, zen askotan espero ez den, pentsatu dute ikastola batetik etorrita ohiko funtzio eskolar bat dela, eta inondik inora, ez du zer ikustekorik. Beraz, animatu nahi zaituztegu, Barainin eratortzera, zuei ere gonbidapena luzatzen dizuegu, noski, horregon zaitezten gure atzean, txalotzen aldenean, negar egiten behar denean, eta emozionatzen behar denean ere gurekin batera. Nio zuri ere galdetuko dizut, akitzeko, zergatik joan behar da ikustera T4000 hegaldien? Nire ustez, hori erakusten duelako, gu ikasleak zer egiteko gaitasunak ditugun. Osea, nola igual 40 ikasle zu normalki ez zenuela horrela asko pensatuko, ez dutela horrela gaitasun espezialerik, nola pixkoat lana pixkoat egiten eta horrela bultzatzen zertaraino haietzen aldiren. Eta oso adibide nire ustez, adibide hona gara, hori, erakusteko zer egiten alden, hori, pertsona normalekin. Ba, itzeder hoiekin eta gonbiterekin, hemen txen utziko dugu, hor, Inigo eta hemen Imanol, biek elkarrekin lanean, eta bertze ikasle guzti horiek baita ere, beraz hemendik berriz ere luzatzen dugu, deialdia maiatzaren bortzean orain dire sarrera bat omen dago, eta aitzinerago ere egonen dire funtzio gehiago, beraz, gonbite hemendik ere horretara, eta gaurkoan hemen guzti hau kontatzen, Imanol Janizez, hortzen buru belarri, 11 urtez dabilena, eta Inigo Menaro, hementxen, ganden urtean hortzen abesten eta aktore, eta aurten horri gainera gidoitza lana gaitu diona, beraz, Blesker Imanol, Zuei. Eta mila esker Inigo. Zuei. Bauxean hemen magazinean gaurkoz eskaintzeko genuena, bi elkarrizketa horiek izan ditugu eta bertze hainbat berri, bihar hortzegunean hemen izanen gaituzue berriro ere. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.